apirileko ohiko batzarrontara hasingo du Kontxi. Zerrendako leheneko puntu da martxoaren 28ko aktaren onarpena. Konforme? Baho batez, onartuta gehatzen da. Bigarren puntua, alkatearen jakinarazpenak, ez daukazu ezer. Hirugarrenera pasatzen geha. Barrenkale 6 eta 8 eraikinetako karkabak jabari publikora doainik seditzeko eskaintza. Sedituko lieke Barrenkale 6 korubetik 4,81 metro karratu eta 8 korubetik 3,77 metro karratu. Gastuak lautabi enpresak hartuko lituzke bere gain eta alkateari emango litzaioke eskriturak sinatzeko. Onartzaren aldeko botoak? Hau batez, onartuta gehatzen da. Laugarrena, Elosuko udal frontoiaren ondoko luzati baten doako zesioa Elurmendi elkarteak egina. Kasu honetan zeditzen don zatia da 58,50 metro karratukoa, gastuak udalak hartuko lituzke bere gain, eta baita alkateari almen emango litzaioke eskriturak sinatzeko. Onartzaren aldeko botoak? Hau batez, onartuta gehatzen da. Agirre Aldailegia, Arane, Aritzeta, Azkarruntz, Goi auzoa eta San Juan auzoguneak biztanlegoaren entitate singular gisa kalifikatzea. Bain arte, diseminatu bezala zeren biztanlegoa erroldan eta kalifikazioa aldaketa hori egingo litzake, eta baserritan da ez luke inorako eragineko ikoz numerazioa eta lehen ere auzoen izena saltzen zalako eta numerazioa. Onartzaren aldeko botok? Hau batez, onartuta gehatzen da. Seigarrena, laboratorium museorako egindako doaintzen onarpena, bi doaintza dare, bata liburu batena, Maitan eta Ainhoa Arizabaletak ekien dutena, Maria Soledad Astiazaren, El Mundo Azul de Tabes, José E. Parellón, José Luis López liburua, eta besta bat Juan Antonio Izagirre Zabalak ekien dona, Izpi katodikoaren odi bat. Orduan proposamena da doaintza hori onartzea eta eskerrak ematea. Onartzaren aldeko botoak? Hau batez, onartuta gehatzen da. Zazpigarrena, Olaso Dorrea Fundazioarekin 2021ko martxoaren batean sinatutako hitzarmenaren aldaketaren onarpena. Aldaketa da, ordutegiari dagokionean, bigarren txandako ordutegiari dagokionean eta hasi beharren ordez 12etan, 12 eta 4 hasiko litzake. Hori da aldaketa bakarra. Onartzaren aldeko botoak? Barkau. Boskatu horretik hitz hartzean eko nuke. Hartu. Hartu izan. Bale. Boskatu horretik esaten nagoan esan, boskatu horretik hitza hartzean eko nukela. Bere momentuan bai, asaldu ginoan, bai, hitzarmen hau onartu zanean 2021ko otsaileko plenoan, Olaso Dorrearekin hitzarmen onartu zanean, bai, esan ginoan gu proiektarekin berakin, ez dakagula inongo eragozpenikan, bai, eta gaur onartzen darekin, are gutxiago. Baina, guk dakagun zalantza da, orduan ere esan ginoan, bai, 2021ko otsailean esan ginoan, nola da posible, bai, urte berte gerandu hau, ondiok aktibidadeko lizentzia ez aukita, proiektu hau martxan jarraitzea. Gainera, udaletxeko diru laguntzarekin, eta, logotipoak, eta guztiarekin. Ez dakit nola dan posible, orduan esan ginoan, eta orduan zalantza sortu zan, esekan, eta, gaur ondiokan, gaur galdetu dut, eta ondiokan ez da eskuratu. Orduan, ez dakit nola dan posible, edo zuzena dan, honekin aurrera jarraitzea, ez badaka, lizentziarik.
batzordetik pasau da, ez? Aktibidadiana eskatu jakuena pasatzeko, eta hori pasau batzordetik, eta, bueno, printzipioz eskaera beteta dare. Ni gaur teknikari xakin egon naiz, ze bere momentuan, bai, komentau zan jarraipena itxiana, eta gaur teknikari xakin egon naiz, eta teknikari xak esan doztana da, momentuz ez dakala, sarrera, joan zan hastian, emon zetzala hola sudorreak, joan zan hastian, aste azkenian, eta noski ondioke baspenik ez dagola. Ordan, urte guzti hau, joan zan urteko martxoan, uste dut hasi zala martxan proiektu hau, urte guztia lizentziari gabe egonda. Ordan, ea nola dan posible, ez? Hori da galetu dutena, momentu hartan plenuan bebai berdina galdetu ginoan, ea nola zan posible, eta gaur ekartzen da hitzarmenaren moldaketa txiki bat, da, ekartzen da moldaketa oso txiki bat, baina ondiok ez dauka aktibidadeko lizentziaz. Nik ulertzen dut bergaran zabaltzen dean edozein aktibidadari eskatzeko gauza bat dela, administratiboki gainera pentsatzen dut prozedura administratiboan beharrezko gauza bat dela, gaurreka eta ondiok urte bete pasada, eta ondiok ez dauka, eta gainera proposatzen da hitzarmena berriz ekartzen da, hitzarmenaren aldaketa. Hau okitzeko, orduan, estetikusei idatzia, baino kaso askotan, da pentsatzen dut jarduera hontan ere bai, aurretiazko komunikazio aurkeztuta, ia jarduera martxan jarri leike. Ez dakiana da, nagorek aipatu duen idatzi hori zan, aurretiazko komunikazioa ala balitz. Diskutitu gabe noitzako behartzen, horrez nahi sartzen, baina igual guk kontrako esaten ez duen bitartean jarduera hori martxan jarri leike. Eta aurretiazko... Neuzu bukatu zeuk, eta gero. Bakar galetzea, aurretiazko komunikazio hori badago, ze nik, hori, ni teknikarixari galetu jaten nian, izan jaso duten erantzuna izan da, hori, joan zan hastian, sartu zebela eskaera. Argitzarren, eta nik uste dut, bai hitzarmena lehenengo azildi sinatu zanean, eta bai oinbe, uste dut, konpromisoak hartu zutxuela udalak lantzeko lazo horrearekin batera, eta pauso horrek emoten diela zeuk esaten zabitzela maite. Uste dut, nik okerrezpanago lazo horreko obran haundi batzuk 1985 urtean inzien, arrezkero gauza batzuk martxan egon die bertan, ondoren obra nagusi batzuk oindala 12 bat urte okerrezpanago inzien, eta aktibidadia martxan ordutik zeuan. Egisa da, horrek urtean itxendan aldaketa dela, nolabait, erabilera publiko posible baterako aukera sortu hitzarmen baten bidez, bizita batzuk itxeko eta ate horre zabaltzeko jendia, berragarrek, hor dagoen ondaria ikusgai eukial izateko. Orduan hartu zen konpromiso izan zen, olazo horreakin batera, hortarako biharrezkoak ziliaken aktibidade regularizatzen juteko, eta gaur egunda aurretezko komunikazio hori sartuta dagona, eta legalizauta dagoen aktibidadia, udala kontrako esaten ez da bitxartean. Eta gainera, teknikoak oniritisa printzipioz dokumentazioari emotezotan, eta batzordean komentauzen azkenengo lurraldeko batzordean. Orduan, oindala urte eta piko hartu dago konpromiso horrek bete ditu olazo horrea fundazioan, eta egokitzu ditu einbiharreko moldaketakin ditu aktibidade horren legeztatzeko. Jakinda, aktibidade horrek beste asko bezala herrixan, ez darela regularizauta eta junbia diela eta hortan dudala parte aktibo izan bida dela erregularizatzeko pauso horrek bideratzen eta eskatzen. Hemen be, alain dau, eta hartutako konpromisoak eta hitzarmen horrek mai gainean jarritxako biharrak asetu die, eta bitxartean, egundak herritxarrek eukida aukera torre hortara sartu, eta urtetan itxitxa egondan ondare hori danon eskura jarri da. Horan, uste dut, oso positiboan balora biharrekoa dela, bi ikuspegi horretatik, batetik lortu dugu regularizatzea egoeria, eta bestetik, ondare hori herritxarren eskuragarri jarri dugu, eta aurrera begirabe eskura egongo da. Gainera, sekulako arrakasta eukitzen da bilen bizitak die, momentu hontan hasieran izen emotea zabaldu zen, eta ezin izan da erantzun eskaera indaben jende guztiari, eta aurrera begirabe espero dugu alako exitu eukitzen jarraitzea. Nik horka, eta nik uste dut otzaieko, aurreko goneiz otzaieko pleno ikusten, eta berdina esan bihot, berdina erantzun doztazu. Nik uste dut hemen dagona diferentzia da, horreipatu duzu momentu baten,
aktibidade guztiak, bergaran eitzen dian aktibidade guztiak regularizauta egon bia diala, bai, eta erabat ados, noski baiet. Baina hor diferentzia badago, eta hori da horreko zaien esan ginoana. Onartzen zala proiektu bat, onartzen zala diru laguntza bat, bergarako, hitzarmen bat pasau zala joan zen urtieko plenotikan, hitzarmen bat pasau zen jakinda ez eukala erregularizauta. Hori da diferentzia. Gainontzekoak, bai, pasuka ipatu dozu, badagoz aktibidadiak doia zela urte pila batean, eta pendiente dauzenak. Baina eske kasu horretan, momentu horretan, hilabete itxoin izan bazan, ganoraz hasiko zen proiektua, eta hori izan bere momentuan esan ginoela. Ganoraz hasiko zen, hau da, esatea, hitzarmena martxan jartziko zen, eta regularizazioako proiektua mai gainean aukita, eta kondizio guztiekin, eta momentu hartan esan hasi horrela. Nik ez nekixen, hori batetikan, eta bero, beste bat, aipatu dozu batzorretik pasau zala regularizatzeko dokumentua, baina zela zauzu? Aurrete asko hori, barkatu, aurrete asko komunikazioa horren berri, ez neukan, egisa da, baina, begiratuko batzordean, eta ulertzen dut ez dela egongo, Johnson hastian sartutako dokumentazioarekin, ulertzen dut ez dela egongo arazorik, edo intzat hori espero dut, zeia badago urte bete doia proiektu hori martxan, eta orduan espero dut guztion onerako arazorik ez egotea, eta, baimen guztiak dagokion bermearekin eman. Hitzarmenaren aldaketa onartzearen aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak, onartuta gehatzen da. 9 aldeko botokin, 7 aurka eta abstentzio batekin. Boto azalpenik edo horren? Eguneko, gaizarrendako 8. puntue, eguneko arreta udal zerbitzua sortu eta zerbitzua arautuko duen araudiaren onarpena. Orain, hasierako onarpena emango gion duke araudiari, eta 30 egunez jende aurrean egongo litzeke. Epe horretan ez balin bada alegaziorik aurkezten, behin betirako onartuta ulertuko litzateke. Hori izan da, onartzaren aldeko botoak, hau batez, onartuta gehatzen da. 9. Iruzurraren aurkako planaren onarpena. Europako Next Generation diru laguntzak eskuratzeko bete beharretako bat da iruzurraren aurkako plan bat izatea. Aritzek prestatu du eta proposamena izango litzake plan hori onartzea eta udaleko gardentasun atarian argitaratzea. Onartzaren aldeko botoak, hau batez, onartuta gehatzen da. 10. Ertzaintza eta udaltzaingo elkarlanean aritzeko Euskal Autonomia Erkidegoko Administrazio Orokorraren Segurtasun Sailaren bitartez eta Euskadiko udalen arteko lankidetza hitzarmenari atxikipena. Lankidetza hitzarmena bidali genizuen eta erabaki izango litzake atxikitzea. Bozkatu egingo dugu. Onartzaren aldeko botoak, hau batez, onartuta gehatzen dira. 11. 13 ez da, hirugarren kreditu aldaketari, hirugarren kreditu aldaketa onartuz 2022ko martxoaren 30 emandako dekretuaren berri ematea. Bidali genizuen dekretue ostegunean gaizarrendarekin eta momentu horretan zinegotzin batzuk konturatu ziren etzegula ondo, kopuru totala ondo zeren, baino hainbat partida falta ziren. Zuzendu gendun berehala eta gero bidali genizuen zuzenketa. Horre burrea pasa, esteletik burra pasaterako, zuzat jan, edo hola konkatzen batean zan. Orduan da besterik gabe jakinen geratzeko. Nik horritz hartu nahiko nuke. Nik hitz egin nahiko nuke puntu honetan. Guk hemen puntu honetan, bai gogoratzea nahiko guinuk, eta nik uste aurreko plenoan bezan ebala, onja dagoeneko
bueno, zeintzuk izango dian, kreditu txertaketak zeintzuk izango dian ja, bueno, dekretuaren bitartez zehazten da, bai? Eta onja, badakigu altxortegi gerakinak, zenbatekoak dian. Orduan, bueno, gogoratzea nahiko nuke 2022ko aurrekontuak negoziatu ginu zenean, horrain bat proposamen inginu zela, eta proposamen horreitako asko, proposamen horretan jasotzen asko eta asko, gerakinetatikan bideratuko ziala partida horrek, proiektu horrek aurrera ateratzeko, ez? Badibidez, Bergarakoi eta zibilak egin alizateko, ez? Proposatzen egokitzapenerako 40.000 euro gerakinetatik bideratzeko konpromisua hartzen, ez? Eta horrela, beste hainbat konpromiso. Ordan, guk, niko ginuke, honek nolabait konpromiso guzti honek betetzea, eta horretarako planifikazioa, bai? Gaur ez da etorri kreditu aldaketak, ez? Ez da, espero ginen urrengo puntua izatea kreditu aldaketak, konpromiso guzti hauek betetzeko, baina ez da etorri, ordan, ulertzen dut maiatzerakoia etorriko diala kreditu aldaketa guzti hauek, nolabait proposamen guzti hauek, ez? Bixon artean akordautako proposamen guzti hauek betetzeko eta lanketan hasteko. Eta etorren hilabetea jada maiatza da, urte erdi pasau jau, gogoratzia berriz be, hainbat proposamen ditugula mai gainean, lanerako prest garela, baina horretarako, partidako bai zehaztu diala. Eta zehaztea, eta lanketan azte. Bai, esatia, hau, dekretua sinatu arte ez dakigula ze gerakin daukagun, onja badakigu, lantzen gabizela hitzartutakoa eta pasauko gula proposamen. Alabe eta haitzatzen duzuna haitxik eta moten dau urte erdi pasau da esan duzunean berandu ete gabitzan edo, likidazioa badakizu beti martxuan itzen dela, martxoko plenotik pasauzan likidazioa bere denboretan, aurreko plenoan emon zan kontu hortaz, gaur etxen den txertaketak emoten da benetan gerakina zen izango dan, ze hor dago klabia eta orduan ontxe arte eta esan duzu urrengo puntuan etorri alko lirakela gerakinaren erabilera edo kreditu transferentzia horrek ez da posible. Gaur dekretu honek ahalbidetzen dau gerakina definitzia eta derrigor oin landubia da urrengo plenora ekartzeko kreditu txertaketa horrek. Zen edotena da, denborak oso zehatza diela eta pausuak plenos pleno emoten gabitzera emon beharreko denboretan. Eta esan duzun zentzudan dudabarik hartu dago konpromiso horrek betetzeko borondate osoa dago eta guitzen gabitzen lanketetan kreditu gerakin horren erabilerarako horrek kontuan izaten gabitz. Nik aipatzea bakarrik, zuk esan duzuna, denborak argi daukat zehatzak diala, baina maiatzan egisa da, maiatzan garela, eta di aurrera doiala, eta proposamen asko, 13 proposamen ziala, eta betetzeko borondatia daukagula danok, eta lanerako hasteko intentzioa, beraz, lehenbailena zebiako galaz, bestela akordio honetan aipatzezian 13 puntuetako asko, ezin izango dira, besterik gabe. Horreko boto kontxik. Eta zerrendako azkeneko puntu eskara eta galdera. Bai. Aurre baita. Bale, nik bai, badaukat, gogoratuko duzu, aurreko plenuan, zegoela puntu bat, ez dakit zegoen bagarren puntua, momentu hartan Ainoa Samian alkate, puntu bat zegoan zerbitzetako langileen guardiak ziala eta momentu hartan, gure preokupazioa adierazi ginoan, gai honen inguruan, gure ustetan zerbitzuak kaltetze zalako, eta hala adierazi ginoan. Eta momentuan, plenuan, komentau zeban Ainoak, azterketa bat egin da zeuala, eta gainera azterketa hitza erabilizeban, eta baitxabe azterlan hitza erabilizeban, bai? Eta orduan, guk azterketa hori ezagutzen ez ginoan, egunean bertan, sarrera ofiziala emon jaun idatzi bati azterketa hori eskatzeko, begiratzeko, benetan esatezela, ala sala, eta hori egun berdinean, duela hilabete. Eta aste berdinean, teknikari xana joan izan bi aldiz, azterketa hori eskatzera, eta gaur, hilabete berandu hau, ondiok ez daukagu azterketa horren, ez dugu jaso azterketa hori, eta hori hiru aldiz, egunean bertan idatzi ofiziala sartu neban, eta teknikarixari bi aldiz eskatu jat, eta ondiok ez daukagu azterketa. Ez dakit kontxi, zenbat egun daren erantzuteko, baina idatzi ofizial bati, baina ez dut uste hilabete da nikan. Eta, igual, ez dakit zenbateko pia da erantzuteko, ez dago perik. Bueno,
hilabete pasada, eta ondiok ez dugu jaso erantzun, orduan, nik uste dut, hola lanketa bat eitzia pizka komplikagoa dela. Eta ofizialki sartu ginoan, teknikarixia biri aldez askatu jaun, eta ondiok ez dugu txostena. Bueno, txostena ez, azterketa edo azterlana dituzu. Orduan eskatzia, txosten hori mesedez lehen bailen bidaltzeko. Txostena bialdu beharreko teknikaritza gaur hasi da lanean oporren bueltan, berakin egon naiz, da komento dozta saiatu da emailez bialtzen, baina rebotian etortzen jakola beteta daukasulako korreguan nahi badozu eskuan dukat eta bukatutakoan emongo dotzut. Ulertu dotzat, arratzaldian edo eguardi partian ero bialdu da bela, ulertu dotzat, baina bai goizian berakin egon naiz gai honen inguruan eta komento dozta betauta esan dozt, zeukazula emaila. Dana dela eskuan daukat eta plenoa bukatzen danean emongo dotzut. Ofizialki monotzan, eta ondara hilabete. Eta petauta bastakit. 15 eguneko... Korreuak eldujat. Eta bestela nigo izan nago, eta busoian bezartzen. 15 eguneko oporraldizak euki... Baina hilabete eska... Bai, 15 egun maite. Martxoako 28. 15 egun. Martxoako 28 eskatu nago. 15 egun. Ez, martxoako 28 hilabete. Plenoa bukatutakoan emongo dutzut, bai. Hementxe daukat eta eskura moteko moduan. Oso ondo. Eskertuko nuke hurrengoan plazoak motzabak izatea, bestela lanketak zailtzen dago. Alberto. Bueno, Zaldeón. Vamos a ver, yo una simple pregunta al gobierno también. Hace ya un tiempo acordamos, incluso se trasladó a los presupuestos una partida para desarrollar políticas de desamiantado. Es verdad, también, y yo lo comprendo, o mi grupo lo comprende, que hemos vivido una etapa, una época bastante convulsa y donde posiblemente las prioridades eran otras. Pero viendo que hemos vuelto a la normalidad, parece que cada vez esto va tomando más la forma de lo que fue antes, aunque nunca volverá a ser lo mismo, sí que me gustaría saber si el gobierno tiene algún tipo de intención de poner en marcha aquello que se acordó en su momento, si se han formado o si se pretende formar a técnicos y técnicas del ayuntamiento en dicha cuestión, porque también no hay que tener solamente en cuenta todo lo que pueda tener que ver con las reformas de infraestructuras propias del ayuntamiento o de edificios municipales, sino que cada vez está cogiendo más peso las reformas de viviendas dentro del pueblo, y entonces formar a los técnicos y a las técnicas en la detección y el correcto tratamiento del amianto, yo creo que es interesante. Entonces me gustaría saber si hay intención de... No, si no se tiene la respuesta en este pleno, no me importa que sea para la siguiente. Sin más, solamente es esa pregunta. Erantzuna nahiko arruxa eta horbe da hartu dago konpromisoak gure betediko borondatea betetzea, eta bere momentuan esan zen lehenengo partida basea aztu zen eta bideratu zen formazioa eskaintzera. Formazio hori eskaini jakon brigadari eta brigadako teknikari batzuk formauta zeren eta beste batzuk formatzeko aukera ikuste zen. Eta de hecho gaur pasaudan kreditu txertaketen dekretuan ikusten baldin bozu, horti partida hartatik zorrozan dirua txertatzen da urrengo urteko aurrekontuan bere bilia izateko. Hor dago eta gerakina 1.500 euro bueltakoa bestarik ez da, hor partida okerrezpanago 10.000 euro bueltakoa zen, erabilitzako partida kenduta gelditzen den dirua be, txertatu txenda erabiltzen jarraitzu izateko. Besterik ez badago, bukatuta demongo gaurko plenoa. Mila esker.